Eusko Jaurlaritzaren bekei eta diru laguntzei buruz dena jakin nahi alduzu? Zuzeneanek lana errazten dizu. irubebikoitza.euskadi.neten. Eta zuzenean herritarrentzako zerbitzua eskaintzen duen ataria bilatu. Kurtsorea estekan jarri eta sar zaitez klik soil batez. Orriaren erdialdean aurkituko duzun izapide eta zerbitzuen bilaketa lotura klikatu. Eusko Jaurlaritzak eskaintzen duen edozein izapide edo zerbitzuri buruzko informazioa aurkitu ahal izango duzu bertan. Goikaldean, atal desberdinak eskaintzen dituen bilatzaile aurreratu bat irekiko da. Kurtsorea, diru laguntza eta bekak atalean jarri eta hautatu. Hainbat irizpideren laguntzaz, hala nola, prozeduraren egoera, gaiak, azpigaiak edo jasotzaileak interesatzen zaizkizun diru laguntzetara eta beketara iritsiko zara. Arloak zehaztu gabe, bilatu, sakatuz gero, emaitza guztiak ikus ditzakezu, jarduera desberdinetan sailkaturik. Laguntzak elektroniko izapidea edukiz gero, ikono honen bidez agertuko da. Halaber, bilaketa hobetu nahi baduzu, edozein testu gehitzeko aukera izango duzu, testu librea hutsunean. Bilatu klikatuz, zure irizpideen araberako diru laguntzen eta beken zerrenda agertuko zaizu. Behin interesatzen zaigun diru laguntza aurkitutakoan, bere gainean klikatu, dagokion prozeduraren fitxara sartu ahal izateko. Eusko Jaurlaritzak eskaintzen duen edozein izapide edo zerbitzuri buruzko informazioa aurkitu ahal izango duzu bertan.